Nieves Baztan González naiz, eta nire gurasoen etxean gure hizkuntza beti izan da gaztelera. Nire aitatxoa Nafarroa zen, euskeraz bazekien, baina nire amatxoa Salamankakoa da. Eta nire etxean beti gazteleraz hitz egin dugu. Nire lehenengo harreman euskararekin txikitatik izan zen. Osea, ni jaio nintzen Donostian, baina beti bizi izan naiz Ibarran. Orduan nire lagunak denak euskaldunak dira. Baina ni jaio nintzenean Franco zegoen. Eta kalean euskeraz ez zen hitz egiten. Nik beti gazteleraz hitz egin dut, eta nire lagunak euskeraz, eta hori zen nire normalitatea. Franco hil zenean, nire lagunak denak ikastolara joan ziren, baina nire amatxo pentsatu zuen niretzat hoberena zela Colegio Monjas joatea. Eta hor dena gazteleraz. Nik ikasi dut denak gazteleraz. Nire pausuak euskeraz ikastea izan da nire lehenengo umea jaio zenean. Bai, nik beti jakin dut nire seme alabek joango zirela ikastolara. Etxean ez dugu euskeraz hitz egiten, nire senarra ez dakilako euskeraz hitz egiten, baina nire seme alabekin pupurri pixka bat. Ez dakit oso ondo hitz egiten. Orduan, hitz egiteko nire seme-alabekin, atxandakaz. Euskeraz, gazteleraz, atxandakaz. Autoz, joaten garenean, CD bat daukagu abesti hauek, bakizu Martuteneko trena, eta ostirala iritsi da, eta abestiak. Eta gero telebistan jartzen ditugu pelikulak euskeraz, ETV3, eta gero kulturetxean hilabetero bat edo bi pelikula edo antzerki euskeraz, eta horrela joaten gea. WhatsAppean eta ere gelako ordezkaria naiz, eta hori taldean beti lehenengo euskeraz gauzak esaten ditut, eta gero ja erderaz denentzat, noski, pero hori herriko dendan ere erosketak egiten ditut euskeraz. Eta merkatuan ere baserritarrekin arrautzak erostea joaten nintzenean, hori euskeraz ere bai. Larunbatero edo igandero goizetik beti etxean musika entzuten dugu. Igual beste taldeek ingelesat, pero beti Zeta, Bulego eta... Joan nintzen euskaltegira Tolosan, baina nik neuzkan denbora hortan 22 urte edo 22 edo 20. Joan nintzen urte bat bakarrik, baina hasi nintzen batez ere euskeraz hitz egitea, betikoa. Nire inguruan denak euskaldunak ziren.
garrantzitsua da, ez galtzeko gure hizkuntza, hizkuntzakin dago kultura, gure kultura, hori da. Ibarran eta Tolosan denak kalean entzuten da euskaraz hitz egitea. Baina Lasarten dago pixka bat, eta, bueno, ez da preokupazioa. Lasarten euskaraz inpultzatzeko, pues, gauza batzuk dauzkagu. Bueno, korrika, euskaraldia, krosa da euskaraz ere bai, eta, bueno, gauza horiek dauzkagu. Gurasotegi aukera handia bat da, oso ondo dago. Gurasotegi eta Gurasolandia dira lau ordu, astero 4 ordu. Eta gero itzultzen dute dirua, kurtsoa bukatzean. Eta, bueno, iaz, B batekoa atera dut, ondo, eta, bueno, horrela, ja, orain dela 4 urte ikastolara joaten naizela.